Kaixo, ni Nora naz. Eta beti iparralderantz, librutaz hitz egingo du. Eskerrak eman enarari bideoa grabatu ahal dudalako. Eta estelari bere liburua irakurri dudalako. Eta orain, azalduko dut liburua. Liburua, familian guztiok pobreak ziren, eta ez zuten ez da elektrizitateari. Baina bai, zeukaten telebista. Zertarako? Ez dakit. Grisa, flashak, saltzen zituen dirua irabasteko. Eta horrekin bere dirua irabazi zuten, baina ez zeukaten duazko eta bere aita Europara joan zen. Grisa, bere aitaren mezu bat irakurri zuen, eta esaten zuen mezua laguntzea eta hori, eta egon zen denbora asko erantzun gabe. Bakarrik egun batean argazki bat bidali zuen eta gero ez zuen gehiago agertu. Grisa bere aita ikusteko eta familiari laguntzeko etxetik joan zen diru pixka bat hartuz. Joan zen tren batera eta ordaindu gabe sartu zen zeukalako diru asko hori ordaintzeko. Egon zen trenean korrika egiten, bera harrapatu nahi zutelako, ez duelako ordaindu. Eta mutil bat, benetako izena Ami zen, baina bere horretako izena dut gogoratzen. Galdetu liburua daukan norbait, Bill bat zen, eta lagundu zuen bere harrapatzeko. Trenaren goiko aldera igo zuten, hau da, trenaren gainean. Eta hor egon ziren, eta zer gertatu zen? Grisa, trenaren gainean, txisa egin zuen. Trenako guardiak ikusi zuten txisa lehiotik. Horretik, lehiotik jaizten. Eta begiratu zuten gorantz. Eta ikusi zuten txisa egiten. Guardia igo zen trenaren goiko aldera, beraiek harrapatzeko. Zer gertatu zen, gero salto egin zutela, trenetik bota ziren itsasora. Eta egon ziren hor itsasoan ikusi zuten portu bat. Portuan sartu ziren eta galdetu zuten hortik joateko eta laguntza behar zutelako eta esan zuten baietz, baina joan nahi bazuten lana egin behar zutela. Eta torri zen gizon bat, Amiren bila gizona. Neska bat ikusi duzue hortik, eta esan zuen Grisak, ez dut ikusi inor. Mi, itsasora bota zen berriro gizona ez ikusteko. Ze bere aita zen etxetik, zen bera neska zelako. Ami beti izan zen neska bat, eta rapatuta zegoen. Mutila zela pentsatzeko bere aita saldu nahi zuelako, lanak egin behar zuten hor egoteko. Eta gero, ailegartzean Saharara zeuden kaputzarekin gizon batzuk. Grisa eta Ami galdetu zion gizonei laguntza eskatu eta gauza horiek eta lagundu zioten Saharatik ibiltzen, kamailuetan. Ezen erraza, ezen erraza. Jendea ezen ona, asaldu zuten esklaboak zituztela eta hori guztia. Geratu ziren beste gizon batekin. Eta beraiekin joan ziren, autoz joan ziren.
eta bererekin lo egin zuten. Zer gertatu zen? Ez dela leku gehiagorik, zegoen. Etxe bat, eta ez zegoen ezer gehiago. Etorri zen, gizon hori berriro, amiren bila. Zeuden gizonarekin, bere etxean lo egingo zuten gizon hori, amiren aitaren esklaboa zen, eta bera bidali zuten beraiekin geratzeko. Biotik, orainduko didazu, ala bat bakarrik. Eta esan zuen osaba, bat. Amiren diruaz erdia emango dizut eta ezer gehiago. Eta esan zuen, ezer ordaintzen, ez badidazu. Gehiago ordaintzen, ez dago traturik. Pistola bat atera zuen. Osaba beste bat atera zuen. Gizon horrek esan zuen, ez dauka kargarik. Eta bota zuen lurrera. Geratu zen. Gero, gizona lurretik hartu zuen pistola eta esan zuen, bai zeukan karga. Esan zuen gizon hori. Ez zeukanean pistola egin altzuen. Baina esan zuen, duelo bat egingo dugu. Daukazu, zuk, nire kontra egongo zara. Pausu batzuk, emango dizugu, eta umeek esaten dutenean, saietuko zara ni hiltzen. Zuk saietuko zara lehengo, eta gero saietuko naiz ne. Zeratu zen, osaba horrela zegoen. Beldurra zeukalako, zuen tiroa zertatu. Eta gero esan zuen gizona, esan nahi duzunean eta hiltzen dut. Baina ez zuten inoiz, esan hiltzeko, eta esan zuen, ez duzue hiltzen nahi, ulertzen dut. Eta esan zuen, kontatuko dut zenbaki bat arte. Ez baduzu, korrikaz joaten, eta ez bazaudemen ez zaitut hiltu. Baina ikusten bazaitut, hilko zaitut. Ez zen, kontatzen, eta desagertu zen. Osaba, desagertu zen, korrika bat zen. Hala, bai. Zer eratu zen, gauean esan zuen gizonak. Ez egin kasurik entzuten duzuenari. Ez egin kasurik. Zer eratu zen, espirituak zeudela, etxean. Hilden espirituak. Nahi zuen bengantza. Hiltza, batzuetan animalien espirituak ziren. Baina beste batzuetan hilden espirituak. Kamioi joan ziren. Eta zugeak zituen. Kamioilariak. Drisa zugei beldur dauka. Eta polizia frenatu zituen, baina ez zuen ezer ikusi, bakarrik zugeak. Gehiago, jakin nahi bat duzue, liburua amaitu beharko duzue. Agur! Eta gauza bat esan behar dut. Muermo libro. Kesatu. Izar bat. Zero. Pobres de mierda.